Kaixo ekipo, zer moduz? Estrato What kanalean zaudeten Iruinen naiz eta gaur proposamen batekin nator. Suposatzen dut jakinen duzuela datorren uztailaren 27, 28, 29 eta 30, lau egunez, Atortxurrok jaialdiaren 20. edizioa ospatuko dela, Lakuntzan Nafarroan. Beno, gauza da, pasaren asteartean, uste dut, bigarren konfirmazioak eman zituztela, hau da, jaialdian joko duten talde gehiagoren berri eman zu. Erran beharra daukat, lehenengo konfirmazioetatik manabikela hor intriga eta gogo eta emozioarekin pixka bat bizitzen plazaratzen joaten diren informazio berria ez, ze talde joko duten eta bar. Izan ere, badut esperantza, behintzat esperantza txiki bat, nire talde gogokoenetariko bat bertan jotzea. Badakit zaila izango dela, baina ez da ezinezkoa. Bai, jota zaude. Ez dakit konturatu zareten kartela ikusi baduzue orain arteko kartela, talde zahar asko daudela, hau da, eszenatokiak utzi dituzten taldeak daudela, adibidez, Ekon, Kerobia, Deskontrol, Bizardunak, eta gehiago. Dagoeneko 50 talde, baino gehiagok joko dutela iragarri dute Atortxuko antolatzaileek, osea 50, badakizu ezen baten hori. Gainera begira, ezakit ohartu zineten azkeneko kartelan hor azpikaldean begira, saiatuko naiz hemen jartzen. Zer jartzen duen? Oraindikan talde gehiago iragartzeko, talde gehiago, 50 talde baino gehiago daude eta oraindikan gehiago egongo dira. Oso triste jarri nintzen bigarren konfirmazioak jakitean, baina ikustean kartelaren bukaeran talde gehiago konfirmatzeko geratzen direla, esan nuen, ai ama, Iruñe, ai ama, ai ama. Hor ikusi nuenean nire barreneko esperantza handienaren esan nuen, venga Iruñe, osea, aukeraren bat geratzen da, ze oraindik talde gehiago konfirmatzeko geratzen badira, hor egon daitek. Horregatik erabaki dut kanpaina bat martxan jartzea. Baina zer diozu, Iruñe? Bideo honen bitartez jakinarazten dizuet momentu honetatik aurrera martxan jartzen dudala Atortxurroken hemendikatek jotzearen aldeko kanpaina. Denok ezagutzen dugun taldea da, edozein parrandetan dantzatu duguna, gainera topera, Atortxurrokeko antolatzaileek, Ekon, Kerobia, Bizardunak eta dagoeneko desegin diren taldeak edo eszenatokiak utzi dituzten taldeak Atortxurrokeko eszenatokira igotzea lortu badute, zergatik ez lortu hemendikatek jotzea? Horregatik, Atortxu 20, hemendikat traolaren bitartez, kanpaina martxan jarriko dugu. Beno, eta orain, zer? Zer egin behar dugu? Lehenengo gauza da petatzea bai, Twitter, Facebook eta Instagram. Bigarren pausoa, bideo hau partekatzea, kanpainaren berri jende gehiagok izateko eta jende gehiagok parte hartzeko. Denon artean, lortzen badugu, hemendikat, Atortxu 20ko eszenatokira, Lakuntzan Nafarroan, uztailaren 27, 28, 29, 30 eszenatokira igotzea, ni lehenengo filan egongo naiz, eta gainera kontzertua GoPro batekin grabatzea zin egiten dut. Orain, sare sozialak Atortxu 20 hemendikat traolarekin betetzea geratzen zaigu, dela Twitter, Facebook, Instagram, eta bestetikan, bideo partekatu jende gehiago kanpainaren berri izan dezan. Hau izan da guztia ekipo, hurrengora arte, agur!